Kaixo, nire super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen super sekretuak azten ta azten, zuen bizitza sortzen, espero dut baietz. Badakizute zientziak esaten duela, gene gaixotasunak sortzen dituela, mito bat dala, hau dala, ez dala egia. Esperientzi berriak sortzen ditugun heinean, orain ikasiko dugu gure patu genetikoa kontrolatzen. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu trilogia derronetan topatuko dituzula zuen supersekretuak nahi duzuen bizitza sortzeko nere. Web horrian ubikoitza supertxiki.com. Lehenbailen eskura itzazu superbotera hauek lantzeko ja. Lehen, zientziak beti esaten zuen geneak ziela gaixotasunak sortzearen arduradunak. Duela 20 urte, modu ez formal batean, gezurra zela edo hau deusestatu zuten. Ardura inguruneari pasatu zioten. Hau da, gen batzuk aktibatu edo desaktibatzeko superboterea baitzuen. Beraz, gaixotasun gehienen arduradun dira. 95% gaixotasunen ardura botatzen diote inguruneari. Hain zuzen ere, estres kronikoak eta inguruko faktorei leporatzen diete ardura hau. Beraz, bizitza estiloarekin zer ikusi zuzena dauka. Baina horrere, beste faktore batzuk daudela pentsatuko duzu, noski. Zergatik ingurune berberan, pertsona batzuk gaixotzen dira eta beste batzuk ez. Demagun, baldintza berdinetan zaudetela, zuek, txikitsuak, eskolan, demagun wifi uinen leheno garaibatean asko hitz egitezan, sortzen zituztela, gaixotasunak edo ondoezak, eta batzuk agian sufritzen zituzten beste bainen gehiago edo ez zituzten sufritzen. Kasu hontan zein da pertsona osasuntxuen superboterea, barruko egoera, orekan egotea eta ez ustea kanpoko faktorei barruko geneak gaixotasunak sortzen. Beti esango dugu ezin dugula ekidin kanpoko faktoreak edo zer gertatzen den kanpoan, baina gure barrukaldeko egoera kontrolatu dezakegu. Medikuek badakite gorputza egoeren arabera aldatzen dela. Demagun, animali ugaztun batzuk beti bizi direla, klima eder batean, 20-25 gradutan, eta batean demagun klima aldatzen dela, ezta? 26-25 gradu, baina 0 azpitik. Urteen poderioz sortu izan dute ile mardulagoa, sendoagoa eta kopurutxoagoa. Nik uste dut ere zorriek bertan, hau nire hausnarketa da, iaz asko kostatu zaizkigulako xomorroiek entzea. Zorriek ere superbotere hori badakitela zegero eta gehiago kostatzen da zorriak hiltzen farmaziako edozein xaboiarekin, ezta? Beraz, gero eta froga gehiago daude ingurunea dela gaixotzen gaituena. Ikusi ze superbotere dakagun barrukaldeko superbotere horiek landuz, gaixotasunak ekidin ditzakegu. Goazen hortan entrenatzera aurrera superfamilia eta supertxikiak. Volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da bueltak eman.